bisitatu dugu. Garagardo lantegi hau 2014an sortu zen. Bogak berrikuntza asko egin ditu. Azpimarragarrienak hemengo garia eta lupuloa erabiltzea eta dastak eta uztartzeak antolatzeko espazio bat izatea. Albistegian Food for Future azokaren berri emango dizuegu. Aurten apirilaren 16tik 18 izango da Beken. Donostiako Kursal jauregian gure basoen etorkizunari buruzko jardunaldiaren laburpena ere egingo dizuegu. Amaitzeko, Egoinek zabaldu duen zur kontralaminatuen lantegi berria erakutsiko dizuegu. Legution dago eta Europako hegoaldeko handiena da. Azten ari den sektore batean, boga dugu artisau garagardo lantegirik zaharrenetako bat Euskadin. Duela 10 urte lagun batzuek euren talentuak batu zituzten, ilusioz betetzen zituen proiektu bat martxan jartzeko. Euskal Garagardoaren elkartean guztira 19 garagardotegi daude eta Basque Beer izenpean merkaturatzen dituzte produktuak. 19 bazkideak Basque Wine elkarteko kide ere badira. Albak boga aurkeztu eta izenaren arrazoia azaldu digu. Boga izena funtsezko erabaki bat izan zen gure historian. Izen laburra baita, gure lurrean eta euskal tradizioan errotua, itsasoari lotua, eta hortxe egon nahi genuen marka gisa. Gainera helburu bererantz eta batera arraun egitea esan nahi du. Elaborazio prozesua abian jarri aurretik, handelak aztertu ditu Albak. Prozesuak 4-5 aste irauten du. Lehenengo eta behin, gari edo garagar malta urarekin nahasten da beratzeko. Hortik aurrera, maixu garagardogilearen esku dago dena. Handela zerealez betetzen da ur beroarekin batera eta nahasten eta beratzen hasten da. Zerealaren azukreak disolbatzen hasten dira, muztio bilakatu arte. Handel honek iragazki bat du behealdean, zereala irakin handelera igaro ez dadin. Beratze prozesuak ordu bat eta laurden irauten du, eta azukreak disolbatzen direnean, muztio gozo bat geratzen da. Muztioak azukre irakingarri asko du eta handel horretara eramaten da, irakinaldia bertan egiten baita. Irakinaldi horretan lupuluak esku hartzen du. Lupuluak garagardoak aromatizatu egiten ditu eta mingostasuna ematen die. Kasu honetan lupulu hauek erabiltzen ditugu zapore mingotsa indartzeko eta malten gozotasuna orekatzeko. Beste lupulu batzuk aromatizatzeko eta zapore emateko dira, lore zaporea, pasio frutaren zaporea, lupulu mota asko daude eta bakoitzak bere erara egiten du lan. Maltatze egokiak eta erabilitako kantitateak markatzen dute garagardoak izango duen nortasuna. Malta mota desberdinak ditugu merkatuan. Oinarrizko maltak aipa ditzakegu. Pilsen, Pale Ale, urrezko garagardoak, gardenak eta horiak ematen dituzte. Malta batzuk karamelizatuagoak dira. Txigortzeko prozesuan azukrea bera karamelizatu egiten da. Horregatik erabiltzen ditugunean, tofe eta gozoki zapore horiek ematen dituzte. Eta gero malta txigortuenak ditugu, beltzak. Erabat txigortu direnez, iaia kafe bihurtu dira. Zapore eta usain biziak ematen dituzte. Tofe, txokolate eta kafe zaporeak. Eta kolore bizia ematen dute. Deposituetan evoluzionatzen ari diren garagardoak egiteko erabiltzen dituzten garia eta lupulua tokikoak dira noski. Eta Albak erakutsi egin dizkigu. Garagardoren bat egina dago eta Iñaki barriketan sartzen ari da. Depositu honetan argia markako partida bat amaitu berria da. Bogaren izarra. Hona hemen argia, gure garagardorik salduena, gure lager bakarra. 12 graduko temperaturan hartzituta dago eta Arabako Maltaz egindako garagardorik ospetsuena da.
0 kilometrokoa da. Arabako Pilsen maltarekin eta tokiko lupuluarekin egina dagoela bermatzen baitugu. Oso garagardo orekatua da. Lupulua ez da maltatik nabarmentzen, erraz edaten da. Duela zenbait urte glutenik gabeko garagardoa egitea erabaki genuen. Gluten baxuko garagardoak eskatzeko joerak gora egin zuelako. Eta intolerantzien kontuagatik. Beraz, garagardo honek ondo egiten digu, ez digu tripa betetzen, eta erraz edaten da. Gainera, garagardo industriala kontsumitzen duten eta artisau garagardoen mundua ezagutu nahi duten kontsumitzaileentzat, transizio edo zubi moduko produktua da. 4,5 gradu alkohola duen garagardoa da. Oso arina eta oso freskagarria udarako. Para el verano y demás. Bogako txoko hau bezeroei, dastei eta uztartzei eskainita dago eta oso berezia da. Bogako instalazioetan egiten diren bisita gidatuetako asko hemen hasten dira. Ideia eta ekimen berriak planifikatu eta garatu ahala, Maitek, Gorkak, Julenek eta Albak hainbat garagardo dastatzen dituzte. Bueno, pues ahora estamos en la zona de Bogako taproom gunean gaude. Leku hau erabiltzen dugu bezeroei harrera egiteko, dastak egiteko, bisita gidatuak eskaintzeko eta uztartzeak ere egiteko. Oso espazio dinamikoa da. Hileko azken larun batetan bisita gidatuak antolatzen ditugu gure webgunearen bidez. Garagardoarekin lotutako ekitaldi gastronomiko batez gozatzera etor zaitezke. Garagardoaren historia eta elaborazio prozesua azaldu, lehen gaiak aurkeztu, dastak antolatu, eta gure garagardoetako bostekin egindako uztartze gastronomiko batekin amaitzen dugu. maridajes acordes a cada uno de ellos. Ongi ateratako garagardoez disfrutatzen duten bitartean, berriketan jarraitu dute, eta Albak eskualdeko garia eta Euskadiko lupulua berriro erakutsi dizkigu. Garagarra ere hemengoa da. La principal propuesta de valor de la marca Urte hauetan bogaren erronkarik handiena tokiko produktuen alde egitea izan da. Kalitate handiko garagardoa, 0 kilometrokoa eskaini ahal izateko, garrantzia ematen diegu zereala eta lupulua lantzen dituzten nekazariei. Hasieratik lan egin dugu Arabako maltarekin. Gure marka guztien malta nagusia data. Maruriko garia ere erabiltzen dugu gure martzela garagardoa pertsonalizatzeko. Neikerrekin eta Jatabel elkartearekin batera diseinatuta, garagardo honek balio ematen dio inguru honetan berreskuratu den antzinako barietate bati. Garagardonen oinarrizko maltaren 50% garia da. alta base del cereal es trigo. Martzela, argia eta horrela bogaren 6 erreferentzia zenbatu arte. Gainera urtean bizpahiru aldiz, kalabazaz egindako garagardoak ateratzen dituzte. Nuestra segunda cerveza es una Gure bigarren garagardoa, garagardo txigortua da. 5 malta mota desberdinekin egina dago produktua aromatizatzeko, zaporea indartzeko, gozoki zaporea areagotzeko. Garagardo oso gozoa da, azken ukitu txigortu batekin. final tostado. Después tenemos lorea. Ondoren, lorea dugu. Lupuloa hor jartzen da agerian indar osoz. Bai aroman, bai zaporean, bai ukitu mingotzean. Itxuraz, garagardo garbia eta urrekara da. Edaten erraza, baita ukitu mingots nabarmenarekin. Erabili diren lupuluek fruta ukituak ematen dizkiote. Mangoa, marakuja, fruta tropikalak. Beltza, digamos, sería... Beltza, garagardo beltza da. Tindatzeko eta zaporea indartzeko, malta karamelizatuak eta malta beltzak erabiltzeaz gain, kafea, kakaoa eta vanilla ere erabiltzen ditugu, garagardo beltzaren esperientzia biribiltzeko. Tirando a dulce que amarga. Boga, BRTA berrikuntzaren Euskal Agentziako kide da. Berrikuntzak ikuspegi asko ditu eta bogan alor asko lantzen dira. Desagertzeko arriskuan dauden laboreak berreskuratzeko alorra barne.
Adibidez, maruri jatabeko gari barietate bat. Trabajamos la innovación desde diferentes Berrikuntza hainbat ikuspegitatik lantzen dugu. Ez bakarrik produktu bat erabiliz, baizik eta garagardo berriak sortuz eta lehengai berriak erabiliz. Garagardo bat egin genuen Maruriko, Mungiako edota Bakioko kuiekin. tiene que ver con darle una vuelta. Berrikuntzaren alde egiteak, bigarren mailan utzi diren produktuei balioa ematearekin ere badu zerikusia. Tokiko produktuari balioa ematea berritzailea izan daiteke eta. Dagoeneko, ereiten ez den tokiko gari bat berreskuratzea, gure berrikuntzaren parte da. Innovación de este nuevo ciclo. Ingurumen nobedade bat erakutsi digu Albak. Esto de aquí son fotobioreactores. Hartziduraren ondorioz sortzen den karbono dioxidoa, alga bihurtzen duten biodigestoreak hauek dira. Horrela, enpresa deskarbonizatu eta biomasa sortzen dugu. Biomasa hori bildu eta elikadura sisteman berriro sar daiteke. Izan ere gastronomian balio handiko produktua De baita. alto valor a nivel gastronómico. 10 urteko lana da bogaren bermerik onena, eta ilusioa eta ekintzailetza beti izan ditu ikur. Teknika ez industrialak erabiliz, txikiak izatea eta berrikuntza kontzeptuak elkarren etxai ez direla erakusten ari dira. Bogak egiten dituen garagardoetako bakoitza, bere nortasunagatik nabarmentzen da. Joan den astean, Food for Future azokaren edizio berria aurkeztu zuten BEK erakustatzokan. Apirilaren 16tik 18ra egingo baita. 4.000 enpresaren eta 8.000 lagunen parte hartzea espero da. Rogelio Pozo, Aztiko zuzendariak eman digu aurtengo nobedadeen berri. Las novedades de este año van enfocadas. Aurten, 360 graduko jasangarritasuna deritzona da nobedadea. Horren helburuak dira, uraren eta energiaren kontsumoa murrizten diren teknologiak indartzea. Azpi produktuak balorizatzea eta teknologia berriekin eta prozesuen digitalizazioarekin eraginkorragoak izatea. Beste alde batetik, elikagaien eta teknologien enpresen ikuspegitik, hori guztia nola bideratzen ari den aztertu behar da. Berrikuntza horietan oinarrituta lehiakorragoak izateko eta kalitate hobeko produktuak prezio hobean eskaintzeko. Berrikuntza, jasangarritasuna eta digitalizazioa dira Food for Futureren gakoak. Beste alde batetik, joan den ostegunean, jardunaldi bat antolatu zuten Donostiako Kursal Biltzar Jauregian, Europan nahi dugun baso ereduari buruz hausnartzeko. Lehenengo arloa izan behar duguna da kontutan da arlo klimatikoa, ez? Aldaketa klimatikoa gainean dugu, temperatura igotzen nahi da modu oso nabarmen batean, da hori ikusten dugu nola aiden igotzen, eta egia da CO2 isurtzeko modurik egokiena dela arbolak aldatzea. Arbolak sumidero lan egiten dute, eta CO2 kentzen dute atmosferatik, eta horrek egiten duna da lurra ez horreimeste berotzea efektu inbernaderoa ez duelako bultzatzen. Bigarren atala izango litzeke, kontutan izatea zein dan dimensio soziala, ez? Eta dimensio soziala hortan kontutan izan behar dugu, Euskadin gutxi gorabehera, bere barne produktu gordinaren 1% suposatzen duela, gutxi gorabehera, itzeken nahi gara, 30.000 pertsona kate horretatik bizi direla, 30.000 famili kopuru oso importantea da, eta uste dut kontutan izan behar dugula. Eta hirugarren arloa da baita ere ekonomikoa, hau da, ekonomikoki ze suposatzen du gure ekonomian, eta nola lortu dezakegu bultzatzea, eta garbi daukaguna da, gure basoen zati bat behar dugula gure ekonomia, arlo gizarte arloa eta arlo klimatikoa bultzatzeko, eta beste arlo bat izango dela oziorako, aisialdirako eta paisairako. Orduan, nik uste oreka hori bilatzea dela oso importantea. Jardunaldia Europa osoko profesionalei zuzenduta egon zen, eta gai asko jorratu ziren.
erresilientzia klimatikoa, baso-suteak, edota bioekonomia zirkularra. Europako hegoaldeko basozainen batasunak, USE, ezin zuen hutsik egin halako foro batean. Jardunaldi honekin ikusi nahi deguna da, krisis klimatiko kontekstu hontan, gure basoek ze paper jokatzen duten, badakigu oso paper garrantzitsua jokatzen dutela, eta Europatik etortzen zaigun araudi guzti horrekin ikusi nahi dugu nun kunplitzen dugun nunez, eta noruntzan jun nahi dugun. Gure Euskadiko eta gure erregioetako basoa ezagututa eta beraien karakteristika. Oso jardunaldi jakingarri eta baliagarria izan zen gure basoen etorkizuna diseinatzeko. Martxoaren 6an, Egoinbud Grupek lantegi berri bat inauguratu zuen ofizialki Legution. Eta dagoeneko 3. da. Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria izan zen ekitaldien buru. Europako hegoaldean, Egoin Albertia da zur kontralaminatuen lantegirik handiena. Enpresak 50.000 metro kubiko gehituko du ekoizpena. 29.000 metro karratu ditu eta 100 lanpostu sortuko ditu. Egoingo Unai Agirre CEOak aurkeztu digu lantegia. Albertako planta hau, orain pasan urtean hasi ginen aktibidadea bertan, guztira 60.000 metro karratu dekoz, eta aktibidade bezala 32.000 metro karratu. Hemen gehien bat zelete fabrikatzen dugu, urtean helburua da direz 35.000 metro kubiko egitea urtero. Fabrika 10 urte egonda aktibidade gabe, eta hori aktibidade sortzea bertan, era berean be ona egiten digu orokor batean, ez da? Egoinen jatorria Natxituan dago, eta sortu zenetik familia izaerako lantegi baten egoitza izan da. Eraikuntza bulegoa Bizkaiko udalerri horretan dago eta ingeniari eta arkitekto talde handi batek egiten du lan. Natxitua gure oinarria da, gure Natxituan hasi ginen. Bertan daukaguz bulegoa bertan dauz, ingenieritza eta arkitekto guztiak bertan ditugu. Eta Natxituan egiten duguna da multiteknologia, produktu desberdinak egiten ditugu. Eta hau planta honek ematen duena da hurrengo pausu bat. Hau planta asko industrializatuago dago, eta volumena eta kalidad aldetik aurrera paso handi bat ematen dugu planta honekin. Egoinek 9 solairu arteko eraikinak egiten ditu, zurez eginak osorik. Eraikin horiek Euskadin eta Europako hiriburu nagusietan aurki ditzakegu. Legutiora iristen diren intxin-izpinuzko olak moztuta eta eze daude. Enpresak Euskadiko zur ziurtatuaren alde egiten du, horrek esan nahi du gure basoen jasangarritasuna bermatzen duela. Baso bat soiltzen den bakoitzean, segituan birlandatzen da basomasaren egonkortasuna eta hazkundea ziurtatzeko. Egoinen hasieratik egurra Austria eta Alemaniatik ekartzen genituen, eta gure asmoa hasieratik izan bertako egurra erabiltzea, eta bertako lehenengo sektoreri aberastasun bat ematea. Orduan, urtean zehar lortu duguna da gure egurra zertifikatzea eraikinak egiteko. Gure egurra gehien bat raia eta pinua estrukturalki oso ona da, abetokin konparatuz dekoz oinarri on batzuk, eta gura posto izen da. Guk egiten duguna da gure egur guztia zertifikatuta dago, zen nahi du, erabiltzen dugun mendiak gero plantaketa bat dagoela,
eta horrekin zertifikatua lortzen dugu. Hori da bakarrik Egoinek eskatzen duen zerbait, merkatuak, eraikuntza merkatuak exigitzen duen zerbait da. Bertako egurra erabiltzea eta zertifikatu hori edukitzea. CLT panelak egiteko lehenengo eta behin lehortegietan sartu behar dira. Eta 5 bat egunez lehortzen egon ondoren, zura lantzeko prest dago. Taulak lehortegitik barnebiltegira eramaten dira eta hortxe hasten da CLT panelak fabrikatzeko prozesua. CLT, zan nahi dugu egur kontralaminatua. Egiten duzuna da, beti 3, 5, 7 edo 9 kapako produktuak, luzeenak 16 metrokoak egin dezakegunak, eta egiten duzuna da, erakuntzarako oso aproposak direnak teknologi bat erakuntzarako hori, aproposa danaz. Egiten duzuna hormak eta bai solairuak egiten duzu oso arin batean, eta oso efektiboa gainera montajerako. Eta egiten duzuna da, industrialki fabrikatu, egurrak ematen dizu aukera industrialki gauzak egiteko, eta obran denbora asko irabaztea eraikuntza metodarekin. CLT panelak fabrikatzeko prozesua urratsez urrats azaldu digu Unaik. Egiten duguna da, hau produktua lortzeko, enkolatu produktuak. Eta hori da, pausorik garrantzitsuna enkolatzea produktua. Horretarako, aurre pasu bat behar dira, kakoa da, egurra, ezitasuna, 9 eta 15 artean izatea. Hori da, horregaitik egurraren zikatzeak klabea da, prozesu honetan. Gero egiten duguna da, egur hori klasifikatu. Klasifikazio horrekin, egurraren erabilera, egura erabilera proposenan eramateko. Horren egiten duguna horrek fingerra prozesua, egur homogeneo bat batu, fingerra prozesu batekin, horrek egiten duguna, egur homogeneak behar dugun luzera lortzea, eta gero egiten duguna enkolatu. Ikusten duzuen bezala, hemen CLT-dako 3, 5, 7 edo 9 kapa behar ditugu, kontrako laminak jarrita eta enkolatzen dugu euren artean. Behin produktu lortzen dugunean, egiten duguna mekanizatu, eraikuntzarako erabilera proposena emateko. Bai leihoak edo bai ateak mekanizatzeko eta pieza euren artean batzeko. Eskanerrak ohol bakoitzaren ezetasuna, bihurdura eta zurruntasuna neurtzen ditu. Orduan, piezak sailkatu eta haien erresistentzia eta berezitasuna neurtzen dira. Parametroak sartu ondoren, zerrak ebaketak egiten ditu, akatsen bat duten piezak baztertuz eta oholak 3 multzotan bereiziz, zertarako erabiliko diren kontuan hartuta. Emaitza homogeneoa denean, oholak batu egiten dira 16 metroko luzera izan arte. Fresatzeko makinak kolaz batzen ditu oholak. Prentxan oholak batuz doaz, CLT paneletan geruzetako bat osatu arte. Zertarako erabiliko den oholak geruza gehiago edo gutxiago izango ditu. 3, 5, 7 edo 9 geruza izan daitezke, beti bakoitiak. Kolatu ondoren, geruzak muntatuta geratzen dira prentxara eramateko prest. Hurrengo urratsa mekanizazioa da. Urratxau, ingeniariek eta arkitektoek zuzentzen dute Natxituako diseinu bulegotik. CLT paneletan, tutuen, leihoen eta ateen espazioak markatu eta moztu egiten dira. Tolestuta eta ordenatuta eramaten dira obrara 3 dimentsioko puzle baten gisa muntatzeko. Diseinua delata, Egoin puntako enpresa bihurtu da zurezko eraikuntzaren alorrean. Egoin eraikuntza enpresa bada, hori diek gure oinarriak, Egoin orain 30 urte baino gehiago hasi izan gure baserriak industrialki eta gurrakin egiten, beti kakoa izan da ingenieritza eta ingenieritza potente bat izatea,
produktuak tailerretan egitea eta obran montaje oso arin bat egitea. Hori izan da gure oinarria eta hori eraman dugu gure baserritatik oso eraikuntza handiak eta askoz handiago egitea. Horregatik ingenieritza da gure estrategikoki gure oinarririk garrantzitsuna. Daukaguz guztira 30 ingeniero eta arkitekto, eta egiten duguna da gure bezeroei lagundu bere eraikuntza ahalik eta hobeen diseinatzeko egurrarekin kompetitibo eta kalidadetik emaitza onena lortzeko. Zurezko eraikuntzak goranzko joera du, besteak beste, zura baliabide berriztagarria delako. Egurraren erabilera eraikuntza munduan abantaila asko ditu. Lehenengoa industrializazioa. Egurrak ematen dizu aukera industrializatzeko eta tailerretan, pero eraikuntzan egin behar duzun lan asko aurreratzea. Eta horrekin zer lortzen dugu? Gure obratan askoz denbora gutzia erabiltzea obrari lortzeko, eta langile asko begitzeokin eta langile zertifikatu eta formakuntza potenteekin gauzak egiteko. Beste baita batzuk, gabiltzala eraikuntza ekologikoa sortzen edo jasongarriak. Azkenean gure eraikuntzak jasongarriak dira, CO2-aren almazenak bihurtzen dira, eta hori mantentzen ditugu, denboran. Era berean, lortzen ditugu konfort aldetik eta energia kontsumo aldetik abantaila handia ditu egurraren eraikuntzak. Jendeak uste du egurra zuarekin kompatibleaz dela. Hemen gabiltzera hitz egiten egur teknologikoa, eta egur teknologiko hori zuarekiko portaera oso ona dauko. Konbustioa oso progresiboa dauko, oso astiro duana, eta segurtasun aldetik askoz bendiagoa. Egoinek gure basoak zaindu egiten ditu, horretarako baso berritzeak baso soilketen erritmo berean doaz gutxienez. Gainera, jasangarritasun kontzeptua enpresaren egituran bertan txertatuta dago. Zur hondakinak birrindu egiten dira eta lehortegiak eta nabeak berotzen dituzten galdarak elikatzeko erabiltzen dira. Eguzki panelak ere badituzte eta laster gehiago jarriko dituzte. Egurraren erabilera eta prozesamentua guretzat klabea da, eta horregaitik diseinu guztiak, instalazio guztiak da egurraren aprobetxamentua ahalik eta handien egiteko da. Eta erabili izan dugun egurra, egiten duguna da, bere bai beste helburu batzuetako. Lehenengo gure kalderak edo gure sekaderoak hornitzeko, eta era berean horretan ezin duguna erabili peleta egiten dugu berarekin. Era berean, pasadan urtean egin duen izugarrizko inbertsioa, panel solarretan, eta oraintxe bertan gure kontsumaren 32% autogenerazioa da, eta aurten gure energiaren 100% energia sostengarritasuko oinarrikoa izango da. Gora egiteko, Egoin taldearen filosofiak oinarri hauek izan ditu. Familia jatorria, berrikuntza, merkatura egokitzea eta enplegu egonkorra sortzea.